begiratzeko modu bat, laguntzarekin kantatzeko modu bat, horman eguzkia hartzeko modu bat, itxaroten jakiteko modu bat. Pagoak ukitzeko modu bat, azala irakurtzeko modu bat, ego aizea usaitzeko modu bat, autuan gara egiteko modu bat. Zonen agian ez ederren agian zarregia txikiegia agian begietara begiratzeko modu bat, galderak egiteko modu bat, eskutik heltzeko modu bat, amets egiteko modu bat.